Defuntu egunen, musantu egunien, mesatik kanposanture prozesino alde zaten zen? Bai. Alako, uste dut, orduntxatate zela, bai. Estandarte bat eskeletu dekona. Bai? Bai. Emintxe duten zen elixan, horan, estandartie. Bai, orduan erueten zen, aurretik nork eruaten man? Abadiek, monaguek? Abadiek edo, safrestuek edo, abadiek. Eta zitzen zen horretan prozesinoan? Kanposanture zuen, da gero abadiek itauen resurik edo... Bai, zeuzer hori responso hori botaten bet. Eta etxeguri edo lako zeuzer arrazaten zen. Lehen bezperi nintzen zen edo zer, horre kalabazakin nini, kalabaza... Bai, kalabaza bai. Hori bai ez? Bai. Kalabazak epintzen ziren. Kandela txubat, badiz egitzen diako zen, kandeli zeratik kalabazi egiten, kandela bazartun. Garuen. Bai. Eta kandela sartun barroen, ez da? Eta non itziten ziren? Bolako orma baten edo zulo baten, loko batzutan. Bildurtuteko, Bildurtuteko, bai. Eta horrek egunetan imintzen ziren? Ez, nik uste dut bezperan. Bezperan? Bai. Bai, ez da?